Bueno, bereziki ilusioa egiten dit, Carmelo Landa, arratsaldeon, zeurekin egotie? Arratsaldeon baita neuri be. Eta eskuartan daukagun liburuari buruz berba egitea. Bilbon dabil Gabriel Aresti. Horrela da, Bilbon dabil, bai, eta liburua bera ere orain Bilbon dabil, danik espero dut Euskal Herri osoan ere, harrera ona izatea, ze benetan nire usterako liburu interesgarri bada, eta ekarpena egiten diola bai Bilbori, eta nik esango nuke Euskal Herriko Euskaldun osoari, esango nuke. Gabriel Arestiren figura, zergaitik galdetu behar dizut, zeu ezagututa, inoizkotan hemen esan dudalako, eta arrotu nahi, Carmelo nire irakaslia izan da literaturako unibertsitatien, besteak beste, badakigu, apurbet ezagututa, Carmelo badala zure ikergaia, eta badala ezagutu zenuen bai, Gabriel Aresti. Hori da, begira, bueno, guztiok irakasle izan aurretik ere ikasle izan gara. Eta niri gertatu zitzaidan, Bizkaiko kostaldeko herri txiki batetik, Eatik, gurasoe bidali ninduten Bilbora, nagusia nintzen 7 nahi arrebetedari. Eta, noski, bidea zabaldu behar nuen, bidali ninduten gurasoek Bilbora unibertsitate ikasketak egitera, eta ara non, unibertsitatean, niretzat Bilbo urteaietan, eremu nahiko arrotza zen egia esateko, bai hizkuntzaz, bai bizimoduz ere, eta bidea zabaldu behar nuen. Dara non ezagutu nuen besteak beste Unibertsitatean Emilera Aresti, etorri zelako behin, Deustuko Unibertsitatera, Nacho de Felipek lagunduta, kontzertu bat ematera, eta Nacho de Felipe kantatu zituen Gabriel Arestiren poemak. Garai hartan Harrita Herri argitaratua zegoen, Euskal Herria ere bai, ordanik apur bat ezagutzen nuen, jarraipen egiten niolako, baina, bera personalki ezagutu, eta ura izan zen niretzat, efektu handikoa. Da gero, ara non, herrian bertan aurkitzen dudan, uda batean ikusten dutan Gabriel Aresti bere familiarekin han bizitzen. Eta hori bai izan zen niretzat harrigarria. Eta tamalez handi gutxitara hil egin zen. Orduan hor erabaki nuen niretzat maizua zela Aresti zentzu askotan, eta alegin handi bat egin behar nuela, berak amaitu gabe eta behar bada argitaratu gabe utzitako hainbat lan argitara ematen da jentearen esku jartzen. Da horretan eman nuen denbora luze bat, 86an publikatu genituen Susa taldean bere literatur lan guztiak, Aresti hilda 11 urtetara, eta hori oso egia esan lan oso interesgarri izan zen, hor daude liburuak, 10 liburu. Eta gerora ere, nik ikusi dut, da ikusten dut gaur ere, Gabriel Aresti maizua handi bat izan zela, eta referentzi oso garrantzitsu bat batez ere, Bilbon bezalako hirietan bizigaren euskaldunontzako. Eta aitzakia kasunetan, Carmelo eta egiturari buruz hitz egingo dugu, aitzakia kasunetan bere figura eta bere obra eta bere testuinguru politiko-sozial denporazkoe jarrita, sekulako bidaia egiteko. Bidaia fisiko bat egingo dugulako Bilbotik, eta mapak eta ikusiko ditugu, baina denporan bebai, 42 urtegaz, hilzan oso gazte, 33. urtean jaiota, bere ala gerra dator, gerroste gogor bat biziko duena, eta 70ko hamarkada horretan, Bilboko aste nagusien eta aurretik eta hilko da. Orduan, zelako bidaia denporan zierbe bai, eta zema da uste pasatuko dien? Hori da, begira, hemen hori izan zen lehenengo erabakia, nola eman argitara guztia, ez da? Dani pentsatu nuen, gauza asko daude eta gauza mamitsua daude, baina saiakera moduan ateratzen badugu, seguruen, jende asko ez da hurbilduko horretara, saiakera oso korapilatxo izaten da, eta astuna ere bai irakurketarako askotan naizta mamitxo esan. Eta esan nuen, pentsatu behar dugu formularen bat, erakargarria eta bizia jentearen zako, eta esan nuen, zergaitik ez ibilaldi bat. Eta hori da, ibilaldi bat da, bidaia bat da, Bilbon zehar egiten dena, eta 16... Ikusten gabiltzen mapatxuet, agertuko da? Hori da, 16 pausagune ditu, eta orduan pausagune bakoitzean, garatzen da gai bat edo bi, ez da? Hasieratik hasi lehenengotik, Gabriel Aresti jaio zen tokian, Barrueta Aldamar portu ondoan, aduana zegoenan, eta hor oso gai garrantzitsua da nire usterako tratatzen dudana da. Jaio da Aresti, bere guraso biak bizkaitarra dira, baina etxean ez dute euskararik egiten. Aitak omen zekien lehenago, baina galduta zeukan, ama bizkaitarra izan arren, erdalduna zen formazioz, eta ez du euskararik ikasten, erdera ikasten du, eta galdera da zergatik Bilbo frankista hartan,
eta etxean ere gaztelera bakarrik aurkituta, zergaitik sortzen zaio Arestiri, berak dio 12 urterekin, halako galdera nagusi bat, hau da, zer nazni, zergaitik ez dute euskara egiten, zergaitik herri honetako da sustraitua dagoen hizkuntza hori, zergatik hemen ez da agertzen, nola egin behar dut horretaz jabetzeko, zein da nire nortasuna, hau da, nortasun bila hasten da, ezta? Da hori da lehenengo kapituluan aztertzen duguna. Nola eta zergatik hurbiltzen da Aresti euskal kultura debekatura. Hizkuntza debekatu horretara. Eta kultura, debekatura, eta ze alegin egiten du, pentsasazu gauza bat, 12 urterekin hasten da horrekin. 23 urterekin sartu zuten euskaltzaindian. Eta hortik aurrera, Euskal Herriak izan duen poeta handienetariko bat izan zen, eta poeta eta idazlea. Aresti esaten dugunean, Carmelo, badalako hizkuntza, zalantza barik, baina bada klase bat bai, eta langileria, eta Oskorria aipatu egidazulen, eta baditugu kantotxu batzuk hartuta, Bizkaiko aberatsak guretzat bardin dira astea eta jaia lan egin behar dugulako. Langile klase hori, karo, erdaldunak eta euskaldunak egongo direnak, berak gogoetasko egiten du, aitzindaria gauzaskotan, eta horregaitik baliogarria hemen egin nahi duzun ariketa kontemporane honetarako bai. Zalantzari gabe. Esan du lehen kapituluan, bere bizitzaren lehenengo urteetan, ze giro eta zer egiten duen horre bere txinguruan, baina gero hasten da apurka-apurka mugitzen, eta lehenengo geltokian aurkitzen du Albia Lorategia. Zer zegoen? Frankismoan zegoen hor Sabin Etxea. Ze gertatzen da? Sabin Etxea zegoen ura bota egiten dute. Erauntzi egiten dute guztiz, bertan behera botatzen dute eta desagertarazi egiten dute. Hori Arestirentzat da izugarria, zergatik egiten dute hau. Zer gertatzen ari da hemen, ezta? Bueno, eta hortik aurrera egiten du, pasatzen dira urteak ere, da bera oso gazte zela, bere merkataritza ikasketak amaitu eta lehenengo lana lortzen du, non? Zorrotzako portuan. Eta hor, beti ere bere bizipenak eta bere ikasbidea lotuta doa bere biografiarekin, ezta? Zer aurkitzen du hor? Langile klasea aurkitzen du, zuk ondo esan duzu moduan, baina konturatzen da, langile klasean ere, badirela ezaugarri berezi batzuk Bilbo hartan. Langile bat autotona da, berton jaioa da, euskalduna da bestea kanpotik etorria migrantea, eta biak elkar lotuta eta biak anaia bezala konsideratzen dute beraien lana ez da, eta borroka eta sufrimendua orduan, Aresti konturatzen da hor, bi elementu daudela, lehenengo nortasuna eta kultura, baina bigarrena klase ezaugarria, klase kontzientzia hartzen du. Da berak, esaten du gainera beti paratuko naiz gizonaren alde, langileen alde, herri langile esplotatuaren alde paratuko naiz. Orduan, bigarren gai nagusi bat, bere biografian da, gero bere obran da, hain justue herri langilea. Hor kapitulu... Eta Euskal Herriaren mitifikazio hori ez da, landere mutik, herrira dakarrena, hirira dakarrena, eta hiritartasun horretan, naste borraste hori esaten zailtzen, ogia eta espiritua euskara eta ogia danantzat, danon eskubide moduen, abozaira ultzailea dalako momentuen. Ikusten dut irakurri duzula, bai, oso ondo. Da gustora ganera. Hori da, Arestik bildoiek lantzen ditu, eta gero oso argi dauka, naizta garai hartan oso zaila den, da oraindik orain ere askotan zaila da, Euskal Herriarekin topo egitea, ez da? Euskal Herria bere osotasunean, hor badagola herri debekatu bat. Eta herri debekatu hori berreskuratu behar duela, bai maila individualaren bere nortasunean, hizkuntza eta bar, baina baita ere maila kolektiboan. Berak nahi du klaserik gabeko Euskal Herri euskaldun bat. Hori argi esaten du, hori da nire helburua. Klaserik gabeko Euskal Herri euskaldun bat lortzea. Eta Euskal Herria irudikatzen du beti, ezta? Hori importantea da ere, oso importantea da ere.